edo zertan lan egin nahi. Eta nahiago du saldu kotxea, bertze emakumea Ionak, prest dago lan egiteko edozein lanetan. Orduan, erran nahi dut kritika ere baduela, kritika asko badaukala pelikula. Nire ustez asko dauka. Estena hau bakarrik ikusita, iaia punto machista bat daukala esan dezakegu estenak, baina pelikularen globalidadean ikusitan ere ustez kritika handi bat dela Lauriren jokabideari eta batez ere pelikulak dignifikatzen duena da Ilonaren jarrera. Bai. Eskerrik asko, Peio, asko ikasi dugu. Gainera, zuzendari bat ezagutu dugu, ni behintzate, aditua nuen bere izena noski, baina ez nuen bere zer ikusia, beraz entzuleari ere gonbidapena egingo dugu, filminen dago ikusgai. Aurtengo udan, denerako soluzioa duzu, Euskaltelek berriera dakarkizu. Samsung Galaxy S24 erabiltzeko erraza den adimen artifiziala duena, hilean 9 euro bakarrik ordainduta. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Lehendakaria bozkatu berri dute Eusko Legebiltzarrean, EH Bilduko Julen Arzuaga izan da lehena. Bozketan honako hauek izan dira emaitzak. Imanol Pradales Gil jaunak 39 boto jaso ditu. Pello Otxandiano Campo 27 boto jaso ditu. Abstentzioak 9. Ondorioz, erreglamenduko 165.5 artikuluaren arabera, Imanol Pradales Gil jauna hautatu da Eusko Jaurlaritzako lehendakari. Bilkurari, ez da maitu, bilkurari amaiera eman aurretik, aditzera ematen dizuet, karguaz jabetzeko osoko bilkura Gernikan egingo dela ekainaren 22an 12etan. Gai zerrenda agortu dugunez osoko bilkurari amaiera ematen diot.
Arratsaldeon guztioi, momentu historikoak ikusi berri ditugu orain zuzenean telebistan, ikusi bezala Imanol Pradales Gil hautatu dute Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakari. Eguerdiko ordu biterdietan hasi da arratsaldeko bilkura Eusko Legebiltzarrean, naiz eta goizetik izan diren hautagaiak, Pello Otxandiano eta hautatu berri duten Imanol Pradales lehendakaria hitza hartzen. Esan bezala, arratsaldeko 7:00 hasi da lehendakaria hautatzeko bozketa eta zuzeneko irudietan ikus dezakegun bezala botoak eginda eta lehendakaria hautatuta denak agurtzen ari dira. Saioa amaitu berri baita, laster izango dugu aukera zuzenean balorazioa egiteko, izan ere Hamaika telebistatik Mikel Klaber baitugu, kazetaria baitugu bertan. Eredu aurrez aurre jarri dituzte goizetik hautagaiek, jakinda azkenerako EAJ-ko lehendakari gaiak hartuko zuela Ginten Makila eguna bukatzeko. Irudietan ikusi dugun bezala, eta 19 botorekin irabazi du Imanol Pradalesek lehendakari izateko botoak lortu dituela, 19 boto lortu ditu, aldiz Pello Otxandianok 27 boto izan ditu, eta 9 abstentziore izan dira. Goizeko errepasoarekin hasiko gara. Udaberriko azken egunean ikusmin handia izan da Gasteizko Legebiltzarrean hasiera-hasieratik. Gasteizko Legebiltzarrak lehendakari berria aukeratu du ostegunen honetan Inigo Urkulluren 12 urteko etapa itxiz, une garrantzitsua izan da, hautagaia bozkatzeko unea zehazki. Eguneko lehen orduetan Pello Otxandiano eta Imanol Pradales izan dira protagonista nagusiak, naiz eta Urkulluk ere eskuratu duen arreta. Izan ere, horien arteko lehendakaria ez da bere eserlekuan egon, EH Bilduko lehendakari gaiak bere gobernu proposamena azaldu duen ordu eta erdian. Bi eredu aurrez aurre jarri dituzte hautagaiek, jakinda azkenerako EAJ-ko lehendakari gaiak hartuko zuela Aginte Makila eguna bukatzeko. Adi. Imanol Pradales EAJ-ko hautagaia Eusko Jaurlaritzako lehendakari bezala hautatua izango da ostegun honetan. EAJ eta Alderdi Sozialistaren 39 bozkak jasoko ditu, gehiengo absolutua lortuz. EH Bilduko Pello Otxandianok ere hautagaitza aurkeztu du, ezker soberanistaren ikuspegia mailaren gainean jartzeko asmoz. Horrela esan du gaur goizean egindako hitzaurrean. Eraldaketa nazional berri baterako momentua dela adierazi du, eta horretarako herri proiektu eta gobernantza eredu berriak proposatu ditu Otxandianok. Gure herriaren diagnosiak ondoko ondoriora garamatza. Eraldaketa nazional berri baten beharrean gaude, zeina atzera ezina zaigun. Eta horretarako beharrezkoa zaigu oinarrizko osagai komunak identifikatzea eta hortik herri proiektu partekatu bat osatzea. Legebiltzarrean bi gehiengo zabalak daudela baieztatu du, gehiengo subiranista batetik eta ezkertiarra bestetik. Imanol Pradalesek ere estatutu itun berria garatzeko ausartak izateko eta pausua emateko ordua dela baieztatu du. Gernikako estatutua osorik bete behar dela baieztatu du, ondoren itun berri bat lortzeko. Zintzotasun osoz esaten dut. Benetan uste dut akordio zabalak lortzeko gai izango garela. Akordio zabalak osasun sistema eta zaintza eredua hobetzeko, belaunaldien arteko elkartasuna egokitzeko, euskararen normalizazioa, autogobernuaren sustapena edo nazioarteko estrategien garapena bultzatzeko. Horietan aurrera egiteko akordio zabalak behar izango direla baieztatu du, elkarrekin adosteko deia zabalduz. Programa hau izango da arratsaldeko bozketan babes gehien lortuko dituena. Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakari bezala izendatuz.
Lerroburuetan ikusi bezala, eta 19 botorekin lortu du azkenean Imanol Pradalesek lehendakari izatea. Bada goizetik Peio Otxandianok EH Bilduko lehendakaria gaiak hartu du hitza, 6 topagune proposatu ditu EH Bilduk herri proiektu partekatu baterako. Gure herriaren diagnosiak ondoko ondoriora garamatza. Eraldaketa nazional berri baten beharrean gaude, zeina atzera ezina zaigun. Eta horretarako beharrezkoa zaigu oinarrizko osagai komunak identifikatzea eta hortik herri proiektu partekatu bat osatzea. 6 elkargune proposatuko ditugu. Eta horietako bakoitzean, datorren hamarraldirako ikusten ditugun herri erronkak definitzen saiatuko gara. Honakoak dira elkargune horiek. Bat, burujabetza estrategikoa irabazi behar du herri honek. Autosufizientzia emendatze aldera. 2, ongizate egiturak eraldatu egin behar ditugu, errealitate soziodemografiko berrian gizarte berdintasuna bermatzeko helburuz. 3, aztarna ekologikoa jaitsi egin behar dugu, krisi ekologikoaren testuinguru historikoan geure ardurak har ditzagun. 4, hezkuntza sistema berritu egin behar dugu, gure herri eraikuntzaren zutabe nagusitakoa dena. 5, identitate komunitarioa sendotu egin behar dugu, zeina funtsezkoa zaigun edozelako gizarte eraldaketari berme nahikoz heltzeko. Eta 6, segurtasun eredu propio bat sortu behar dugu, joera autoritarioen aurrean giza eskubideen errespetua gailendu dadin. Imanol Pradales EAJko lehendakari gaiak eta finean lehendakari hautatu berri dutenak, lehen mailako arreta hobetzeko eta itxaron zerrendak murrizteko ekintza plan bat planteatu du. Lortu dugun ongizatea zabaltzen jarraitzeko aukera emango dizkiguten politika berriak sustatu behar ditugu. Etorkizuneko ekonomia eta industria berriaz ari naiz. Bai eta kalitatezko enpleguaz, eta etxebizitza eskuragarriaz ere, gure osasun sistemaz, segurtasunaz, bikaintasunezko hezkuntzaz, zaintzaz, erronka demografikoaz, energia transizioez, gizarta babeseko sistemaz, integrazio politikoez eta barrez. Kulturaren adierazpen guztietan aurrera egin beharraz ere, ari naiz, artean, letretan, zientzian. Bere ondare kulturala zaintzen duen gizartea, zientifikoki informatua dagoena eta kritikoa dena, populismoen aurkako antidotorik onena du. Ikuspuntu ezberdinak izateak, eztabaida aberastuko du, eta guztiontzat onuragarria izango da. Mandatu hori jaso dugu euskal gizartearen gandik, eta erantzun zintzoa eman behar diogu. Hitzartze hauen ostean erreakzioak egin dituzte, adierazi dituzte alderdi desberdinetako kideek, eta arratsaldean eguerdiko ordu biterdietan hasi da arratsaldeko saioa, Adi Laurpenari. Arratsaldeon guztioi. Hautagaien hitzartzeen ostean talde mistoko bozeramaileek hartu dute hitza legebiltzarrean. Pradales jaunaren proposamena, beraz, ez da berria, gauza bera baino gehiagoa da. Aurpegiak aldatuko dira, izenak, baina politika ez. Alderdi Popularrak leporatu du Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabaren bilakaera alor ekonomikoan ez dela ona eta etxe bizitza falta handia dagoela. Alderdi Sozialistak bere aldetik esan du, EAJaren eta sozialisten arteko ituna herri akordioa dela. Gobernu akordio bat baino gehiago, herri akordio bat da hau. Aurrean ditugun erronka izugarriak direlako, klimatikoa, demografikoa, digitala, eta gobernu honek gehiengo absolutua badu ere, aldiren eta guztiak, aldiren indar guztiak batu nahi ditugu. Horiei eusteko. Nerea Kortajarenak hartu du hitza EH Bilduren izenean eta gaurkoa tramitea dela egotzi die EAJari eta alderdi sozialistari eta Pradalesek diskurtso autokonplazientea egin duela esan du.
Gaurkoa da oso egun garrantzitsua esango nuke, legislatura bateko plenorik garrantzitsuenetako badela, ez? Gaur lehendakari gai bati, legebiltzar honen konfidantza emateko osoko biltura da, beraz, bada pleno garrantzitsu bat. Konfidantza eskatze ariketa zintzo bat beharko luke izan gaurkoak, baina bistakoa zen azkeneko aste hauetan eta bistakoa izan da gaur ere, zuentzat tramite hutsa izan dela gaurkoa. Baditugu baldintzak elgarguneak baliatzeko, baina horretarako alboratu behar dira praktika konkretu batzuk, politika egiteko modu batzuk. Eta alboratu behar da gaur adibidez, ikusi dugun netako bat, ez? Alboratu behar dira diskurso autokonplazienteak, Pradales jauna. Segure reakzionatzeko gaitasuna anulatu egingo dute. Eneko Anduezaren hildotik mintzatu da Joseba Diez jeltzalea, lankidetzaren aldeko apustua egin du, eta Otxandien hori esan dio, herri hau ezin dela gobernatu kontzeptu akademikoak bakarrik erabilita. Aitortu behar dizut, zure hitzartzeak utzi dizkidala galdera gehiago erantzun baino. Eta utzi dizkit galdera gehiago erantzun baino, uste dudalako zu gaur hona etorri zarela gehiago galderak egitera erantzunak ematera beharrean. Eta lehendakari gai baten gandik espero beharrekoa izango litzateke hori, erantzunak ematea. Baina galderak utzi dizkidazunez, nik galderak plazaratuko dizkizut. Lehenengo galdera da, zergatik aurkeztu duzu zure burua hautagaitza honetara. Errepliken txandan, Peio Otxandianok hartu du hitza, ez direla ari konplot politikorik antolatzen adierazi du eta autokonplazientea izatea leporatu dio Pradalesi. Legegintzaldi hau ez da edozein legegintzaldi izango. Gure ustez behar dugu eraldaketa berri bat, eta horrek eskatzen du estatus politikoaren eztabaida ere erdiguneko izan dadila. Eta espero dut, hortan, izango dugula, bide bat elkarrekin egiteko. Eta hor aurkituko gaituzue. Beraz, aukera daukazunean, bagizuen non gaude. Pradalesek bere aldetik gogoratu du gobernu akordioa ez dela zerbait itxia eta irekita dagoela, eta EH Bilduri gogorarazi dio ez dela inertziaz gobernatu. Baditugu amankomuneko puntuak. Egia era, beste diagnostiko eta kasuetan ez gatozela bat. Gure ikuspegia ez da zuena bezain apokaliptikoa eta katastrofista eta horrek esan nahi du autokonplazienteak garela. Gainera, ondo dakizuenez, herri hau ez dute sekula indar neoliberalek gidatu. Herri hau ez da inertziaz gobernatu, bestela ez genuke ukiko daukagun herria. Lidergo sendoa eta eraikitzailea izan da protagonista. Komunitatearekin elkarlanean egin dugu, eta herritarrek hala onartu digute. Hala ere, ganbera honen aurrean zuen jarrera balioan jartzen dut gaurkoan. Azkenik, bozeramaile bakoitzak 10 minutuko txanda izan du eztabaidarekin amaitzeko. Azkenean, Imanol Pradales Gil hautatu dute lehendakari, 39 botorekin, Imanol Pradales 39 boto izan ditu, ondoren Peio Otxandianok 27 eta 9 abstentzio izan dira. Eta legebiltzarrera goaz, jarraipen egin baitiogu egun osoan, 11 telebistatik investidura saio honi, Mikel Klaber dugu pantaiaren beste aldean. Kaixo, Mikel? Kaixo, arratsaldeon, hala da bai. Imanol Pradales, Eusko Jaurlaritzako lehendakari berria izendatu berri du Eusko Legebiltzarraren gehiengoak. EAJak eta PSek indarrak batu dituzte eta Imanol Pradalesen proiektua, Imanol Pradalesen aurkezpena babestu dute 39 bozkekin. Euskal Herria Bilduko hautagaiak, Peio Otxandianok, bere taldeko kideen babesa, baino ez du jaso 27 bozka. Goizeko 9:30 abiatu da investidura saio hau. Peio Otxandiano izan da hitza hartu duen lehenengoa. Aro politiko berri batean kokatu du euskal politika. Hori gauzatzeko naziogintza garaikidea eta politika ekonomiko post-neoliberalak aldarrikatu ditu. Ondoren, Imanol Pradalesen txanda ailegatu da, EAJak eta PSek adostutako gobernu akordioan barneratutako neurriei buruz hitz egin du. Hezkuntza, osasun sistema edota autogobernuari buruzko neurriak hain zuzen. Zehaztasunik gabeko aurkezpena izan dela esan du Euskal Herria Bilduk. Diskurtso autokonplazientea izan dela ere baieztatu du. Alderdi popularrak erabili duen kritika berdina. Sumar mugimenduak
Bere aldetik, gobernu berriak berrikuntza errealik suposatuko ez duela baieztatu du, eta alderdi sozialistak beren bitartean Euskal Herria Bilduren jarrera kritika du. Salatu duenez, Euskal Herria Bilduk proiektu abertzaleak, proiektu ezkertiarren gainetik jartzen ditu. Gauza, kritikak egon badira ere, elkarguneak aurkitzeko deiak luzatu dituzte alderdiek. Haien arteko mesfidantza egon badagoela, onartu badute ere gauzak horrela, bozkatzeko ordua ailegatu da. Hemen ikusi dugu Iñigo Urkullu goizean zehar egon ez bada ere, bozketarako ailegatu da. Imanol Pradales lehendakari hautatua izan deneko momentuan bertan egon da, lehenengo linean. Pradalesen beraren familiarrak ere ikusi ditugu, palkoan gurekin, emozionatuta zeuden, malkoak zituzten begietan, pozik agertu dira ere. Gauzak horrela, esaten dugunez, Imanol Pradales da Eusko Jaurlaritzako lehendakari berria, hori bai, kargua ofizialki larunbatean hartuko du Gernikan. Orduan ezagutuko ditugu ere Eusko Jaurlaritzako kideak izango direnak, 13. legegintzaldi honetan Eusko Gobernua osatuko dutenen izenak. Larunbatean izango gara gu ere 11 telebistatik bertan irudia jasoko ditugu, eta balorazio bat egiterako orduan, Mikel, konta iguzu, nola baloratuko zenuke gaurko egun historiko hau? Gaurko eguna mugitua izan da. Mugimendu handia egon da hemen goizean, Eusko Legebiltzarrean, medio pila bat egon gara investidura saio hau jarraizen, eta kamararen barruan, Legebiltzarrean bertan, giroa nahiko ona izan da orokorrean, kritikak egon dira, alde batetik eta bestetik, baina orokorrean esan dugunez, deiarako, elkarrizketarako eta akordioak adosteko deiak luzatu dira. Momentu batean bai, Eusko Legebiltzarraren buruak isiltasuna, kalma eskatu behar izan du. Imanol Pello Otxandianok, eneko Andueza, Espainiar nazionalista bezala kalifikatu duenean, baina horretaz aparte nahiko lasaia izan da gaurko saioa. Alderdien artean adostasunak egongo ote diren ikusteke dago oraindik aurrera begira. Mikel, mila esker, laster emango dugu berri gehiago gaurko egunaren inguruan, orain lasai hartu, deskantsatu eta laster izango gara bueltan. Euskal Autonomia Erkidegoko politika albo batera utziko dugu, Espainiako gobernuak iragarri baitu aurrera egiten ari dela 78ko San Ferminetako biktimen errekonozimenduan eta erreparazioan. Adi. Espainiako gobernua 1978ko San Ferminetako biktimak aitortzeko prest agertu da lehen aldiz. 1978ko San Ferminetako gertakariekin lotutako dokumentu guztiak desklasifikatzeko eta Germán Rodríguez biktima gisa aitortzeko eskatu dio EH Bilduk Espainiako gobernuari. Hala ere aitorpen administratiboa izango litzateke, lotura juridikorik gabea, eta beraz gertakariaien erantzuleek hala nola Gasteizko 1976ko martxoaren 3koek zigorrik gabe jarraituko lukete. Premiazko interpelazio baten bidez, Belpozu eta diputatuak ahotsa jarri die Germán Rodríguezen familiak, elkarte memorialistek, Nafarroko parlamentuak eta Nafarroko gizartearen gehiengoak behin eta berriz egindako eskaerei. Nafarroko parlamentuak berriki egin duen bezala, gertaera hoiekin lotutako dokumentu guztiak argitara ateratzeko, impunitatearekin amaitzeko eta egia argitzeko bidean pausoak emateko eskatzen dugu. Bada garaia, ilunkeria eta oztopoak atzean usteko eta Nafarroako gizartearen gehiengoaren aldarrikapenei erantzuteko. Urteotan erakundeen partetik aurkitu duten ukazioa salatu du diputatu subiranistak. Memoria Demokratikoko ministroa den Angel Victor Torresek konpromiso hartu du 78ko San Ferminetako gertaeren egian aitortzan eta erreparazioan aurrera egiteko. Los hechos que motivan la interpelación suya sucedieron en julio del 78 y por tanto estarían dentro del grupo del primer ámbito y estamos en disposición de hacer avances al respecto.
Testigantzak, informazioa, dokumentuak eta ondorioak jasoko dituen txosten bat egitea izango da haien ardura, biktimen aitortza ofiziala eta erreparazioa bermatzeko. Euskarari loturiko berriei dagokionez, Bilboko udalak jakinarazi du euskararen egoera aztertzen ari dela. Bilboko herritarrak izango dira abia puntu Bilboko udalak urtarrilean martxan jarritako euskararen egoeraren diagnostikoaren azken fasean. Ekainaren 20an izango da azken saioa La Bolsa eraikinean eta ekainaren 30 arte euskararen inguruko galdetegia betetzeko aukera izango dute herritarrek. Udalak euskara sustatzeko ekintza plana onetsi zuen 2014an. Eta bertan esarritako helburuen alde, hamarkada batez lan egin ondoren, 2024an euskararen egungo egoera aztertzeko prozesu bat ekin zaio, etorkizuneko erronkak eta ildo estrategikoak zehazteko asmoz. Urtarrilean abiarazi zuen fase parte hartzailea. Herritarrak, erakundeak, alderdi politikoak eta mugimendu sozialeko eragileak izango dira protagonista diagnostikoaren azken fasean. Horretarako, ekainaren 20an parte hartze saio ireki bat antolatuko da La Bolsa eraikinean, 6:00 7:00 eta herritar orok haien kezkak, iritziak eta proposamenak jakinarazteko aukera izango dute. Aldi berean, Bilboko udalak galdetegi bat prestatu du webgunean bilbotarrek betetzeko, ekainaren 30 arte. Bildutako datu, iritzi, behar eta proposamen guztiak aztertuko dira eta oinarritzat hartuko dira hurrengo plana diseinatzeko. Miribillako sarrerak agortuta, 2025erako sorpresak izango zirela iragarri zuen Fermin Muguruzak. Gaur, kortatuk lehen maketa aterazunetik 40 urte bete direnean, mundu mailako bira iragarri du. Donostian, ekainaren 14an joko du. Bueltan dira herri San Ferminak, ez galdu. San Ferminetako programa ofizialaz gain, bueltan dira herriko eta Arrano tabernetako programazioa eta O-plazan herri San Ferminek antolatzen dituzten kontzertuak. Udalak bertan bera utzi zuen iaz herriko taberna eta Arrano elkarteko eskaintza kulturala. Eta aurtengo programazioa aurkeztu berri dute. Ekimen bakoitzeko 6.000 eta 60.000 arteko isun zigorraren mehatxua jaso zuten iaz azkeneko momentuan. Aurten auzokideekin hainbat bilera egin ostean, programazio zabal batekin bueltatu dira. Elektrotxarangak, DJak eta hainbat talderen kontzertuak proposamenen artean, adibidez, Eskabidean, Dupla, Delio eta Ibilbedi bezalako taldeek Carmen kalea hartuko dute. Arratsaldero musika izanen da herrikon eta gauer dirarte izango dira proposamenak. Herri San Ferminek ere bere espazioa berreskuratu dute, programazio zabal batekin. Uztailaren 6an txupinazo ez ofiziala jaurtiko dute plazatik. Arratsaldero zezenketak dauden bitartean, jarduera alternatiboak proposatu dituzte. Hala nola, eskupilota, musika, elektrotxaranga eta bar. Kontzertuek gaua hartuko dute, Bat Sound System, Erdoil, J. Martina, Atrako Kriminal eta bestelako taldeekin. Beraz, badirudi bueltan direla 2019an ahaztuta genituen San Fermin herrikoiak. Nafarroan segiz, Dans Pirenaika Pirinoetako topaketa erronkari barrera iritsiko da urten, irailaren 27, 28 eta 29 prestakuntza saioak, eskolak, tailerrak eta dantzaldiak antolatu dituzte. Dans Pirenaika Pirineoetako dantza tradizionalen topaketa irailean Nafarroara iritsiko da, erronkarira. Dans Pirenaikak dantza tradizionalen abantai handiak sustatu nahi ditu, jarduera divertigarria, osasungarria eta balio kultural handikoa den aldetik.
hala adierazi du Sabin Bikandi, sustatzailea den Aiko taldeko kideak. Euskal Herriko musikarien eta dantzamaizuen talde ezaguna da, eta 10 urte baino gehiago daramatza musika eta dantza tradizionalak eguneratzen eta zabaltzen. Dantzpirenaika da horrelako proiektu amets bat izan daiteke Pirinioak dantzan zeharkatu eta partekatzeko gure kultura badago horrelako Pirinetako kultura bat, amankomuna, iparraldean, hegoaldean, ekialdean eta denetan, eta ederra iruditu zitzaigun hori transmititzeko eta partekatzeko bideak zabaltzea. Izabako Kurruskla kulturelkarteak gonbidatuta, besteak beste txutxun dantza berreskuratzeagatik ezaguna, tradiziozko dantzatopaketa Erronkaribarko Izaba herrira iritsiko da irailaren 27, 28 eta 29an. Batez ere gure dantzaren bidez, dantza gure hitzgabeko hizkuntza da, eta amankomunean daukagu hizkuntza hori inguruko herriekin ere bai, ez? Eta polita egiten zaigu, idea indartsu egiten zaigu hori hitzgabeko hizkuntza hori partekatzen. Jarduera guztiak irekiak dira eta dantzaz gozatzeko. Hainbat dantza ikastaro eta tailer izango ditugu, baita ere dantzan kalean egiteko aukera, ostiral eta larun batean afalondoan mazurka klandestinoa egingo dugu, larun bat eguerdian Baskari herriko bat egingo dugu Kurruskla bertako taldekoekin urteoroko asanbadaekin batera, Fidel Zelai etorriko zaigu, Aiko taldekoak izango ditugu, Thierry Bizkari kantatzera etorriko zaigu, Thierry Bizkariren kantoarekin dantzan egingo dugu, hori polita izango da. Ekimena Kurruskla Aiko taldeak eta Bielanuei Aragoiko taldeak antolatu dute. Izabako udalaren eta ITBren babesa jaso du, eta gainera Iruñeko Duguna, Oberena eta Hortzadar dantza taldeen babesa eta laguntza ere jaso du. Baita dantzan.eu satariarena eta Euskal Dantzarien biltzarrarena ere. Ikusentzunezkoetan, ostegunero lez, Gaizka Izagirre, pantaiak euskarazeko kidea dugu pantailaren beste aldean. Kaixo Gaizka? Kaixo, hemen gatoz berriro ere euskerazko eszenaldi nabarmenak aipatzera. Zinemaretoetan proposamen oso berezia, Dragoi Bola Z Kai euskaraz iritsiko da, Selecta Vision banatzaileak pantaila handira eramango ditu telesailaren lehen 4 atalak, hau da, Raditzen saga. Dragoi Bola Z Kai 2009 urtean eman zen lehen aldiz Japoniako telebistan. Jatorrizko telesailaren 20. urte urrena ospatzako, Toeik bertsio berritu bat prestatu zuen. Hau da, jatorrizko telesailaren bertsio bismasterizatua da. Netflixen umentzako eta familian ikusteko aproposa den eduki bat. Ultraman, kirolari famatu bat etxera itzuli beharko da, gogoz kontra, aitaren urratsak jarraitu eta Ultraman bihurtzeko. Tokio monstro erraldoi batzuengandik babesteaz arduratzen den heroia. Prime Videon 2 telesail, iazko Dead Ringers, Shen Durkin zinegile bereziaren telesaila, Mantel Bikiak, Rachel Weiszek gorpuzten ditu biak, guztia partekatzen duten pertsona arrakastatsua dira. Ginekologoak dira eta helburu zehatz bat dute buruan, emakumeek erditzeko duten modua aldatzea. Bigarrena Mr. eta Mrs. Smith, Donald Glover eta Maya Erskine protagonista dituen telesaila, suspense, akzioa eta komedia uztartzen dituena, filminetik 2 izenburu, Druk, Thomas Winterbergek bere ibilbideko lehen Oscar saria lortu zuen krisian dagoen maskulinitateari eta alkoholaren ondorio kaltegarri eta askatzailei buruzko hausnarketa honekin. Matt Mikkelsen interpretazio gogoangarri batekin eta Tobias Lindholmen ezinbesteko lankidetzarekin. Eta Stew 1993 arribitxia, Carla Simonen debut zoragarria, Berlingo opera prima honenaren irabazlea, zuzendariaren haurtzaroko oroitzapenetan oinarritutako film indartsua da. Fridak 6 urteko neskatoak bere bizitzako lehen udalari egin beharko dio aurre bere adopziozko familia berriarekin, ama hil ondoren. Eta primeranetik aipatu gabe genuen eduki bat berreskuratu nahi dugu. Gure zirkua heldu da. Zirku zoragarri honen atzean dagoena erakustea erabaki dute eta 4 ataleko saioa estreinatu zuten. Kontakizunaren giltzarria sua enparantza da, eta saio honetan euren karabanetako ateak zabaldu dituzte eta lanbide bat baino bizitzeko modu bat dela erakutsiko digute. Gogoratu, asteko estreinaldi guztiak zeintzuk izan diren jakin nahi izanez gero, zernonikusi.eus webgunea daukazuela. Amaierara heldu gara, 8:30 izango gara bueltan albiste gehiagorekin, gaueko albistegiarekin. Eta informazio gehiagorako badakizue sartu amaika.eus atarian, arratsalde ona pasa.